Kaixo ikusleok, Gabon eta ongi etorriak Hamaika Telebistako kultur zulora. Ostiralero bezala, hemen gaude zuei gure gomendioak zabaltzeko prest, eta gaur nirekin horretarako Iban ekarri dutona nire ondora, berak ekarriko dizkigu gaurko gomendioak. Iban, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta hasteko, ja klasiko badana hemen Hamaikako kultur zuloan, komiki bat, ezta? Bai, hori da. Bai, azkenean, askotan esaten duguna, ematen du gero eta gehiago komikiaren munduak gero eta indar handiago hartzen duela. Eta kasu honetan, horren froga da, horren erakusgarri da, Tardiren obra hau berriro kaleratu egin dela, eta ez hori bakarrik, baizik Luc Bessonek pelikula bat egin berri duela honen inguruan. Eta, klasiko bidean, edo ja klasikoa den komiki bat da, ez? Adele Blanchak da bere protagonista, emakume bat, detektibea, baina detektibe pixkat berezia, ez? Nolabait, gauza arruntetaz arduratzen ez den emakume bat, ez? Eta komiki guztia dago oso girotua, oso ondo girotua, 20. mende hasieran Parisen, oso giro eta oso gertakari arraroak ematen dira. Alde batetik Parisek badauka halako misterio kutsu bat ere, eta gero beste alde batetik ikertzen hasten diren gaiak oso bitxiak dira, hasten dira ikertzen nola dinosauro bat bizira bueltatzen den Pariseko museoan, nola elkarte sekretu batzuk lanean ari diren botere eskuratzeko, eta guzti horren ari da Adele Blanchek, detektiba bat gainera oso bitxia, imaginatzen duzuenez, Parisen 20. mendearen hasieran emakumea eta detektibea, eta horren inguruko zera ere badago, baina horrezaz aparte bera oso lehorra da, oso detektibe klasikoaren itxura dauka, oso Dashiell Hammett edo Raymond Chandlerren detektibe klasikoaren tipo gogorra eta ez dakiz zer, Adele, kasu honetan oso gogorra da ere, ez da. Kontatu dituzun historioengatik dinosaurioak bizi hartzen dutela, kutsu komikoa dauka, ala pentsioa nabarituko? Alde batetik, Tardik badauka, Tardi marrazkigile eta badauka zera bat, gauza bat oso argi bere bide guztien, bere bide profesional guztien, eta da, gauzak egiten dituela oso modu sakonean, asko ikertzen du, paisaiak, lekuak, giroak oso ondo marrastuta, oso ondo girotuak, oso ondo pentsatuak daude. Eta gero beste alde batetik badauka komikotasunerako joera hori, baina Tardik badauka erroan, eta beste liburu askotan hemen baino ageriago agertzen da, baina kritika sozialerako joera handi bat, agian beste batzuetan asko argiagoa da, adibidez oraintzu ere publikatu da Puta Gerra, eta da lehenengo mundu gerrari inguruko komiki bat, komiki integral bat, nahiko potoloa, eta horretan ere, gerraren kontra, eta bada komikigile bat oso kritikoa. Eta honetan, naiz eta ez izan hain agerikoa, badago kritika gordin bat, badago kritika bat garaiaretako klasismoaren ingurukoa, badago kritika bat nolabait gobernu edo sistemaren eta poliziaren erabilera arraroetaz eta bar. Eta gero, badago, nola ez, komikotasuna beti daukalako absurdorako gaitasun handia, Jacques Tardik, eta nik uste dut denak oso ondo konpilatu dituela.
oso zaila egiten zait, eta honetan zintzo izango naiz, ez dut ikusi oraindik pelikula, baina oso zaila egiten zait pentsatzea nola eraman hori filme batera. Badira liburu batzuk oso erraz, oso sinematografikoki ikusten dituzunak eta esaten duzuna. Hau berriz, egia esan ez dakit nola egingo duten, ze benetan oso lan konplexua izango dute, trama asko daude, elkar lotzen diren tramak, badago gioi asko, badaude pertsonaia asko, badaude, bueno, ez dakit, iruditzen zait, iaia liburuaren kategorian sartuko litzatekeen komiki densoa dela, ez? Baina densoa izanagatik oso divertigarri aldi berean. Lehen aipatu didazu aspaldiko komikia dela, baina orain zer da aurkeztu digutena? Bai, bueno, hau honetan egia esan batez ere Frantzian eta Belgikan eta badute ohitura oso bat hemen oraintzura arte ez duguna izan, eta da gauzak edo historiak batez ere komikietan hasi eta bukatzearena. Alegia, etapaka ez entregatzea gauzak, ez? Badago jende bat hori erabat maite duena, baina esate baterako niri kriston antsietatea sortzen dit. Beraz, nahiago izaten ditut olako integralak, ez? Nolabait historia hasten da eta bukatu egiten da. Eta, bueno, horretan, bai Norma argitaletxea eta baita Glenat argitaletxea ere hasi dira pixkanaka, bere garaian fastikulotan ematen zirenak ekartzen, ez? Hau bere garaian 4 fastikulotan atera zen, eta, noski, horrek baita ere merketu egiten du, ez? Bere garaian 4 erosi behar zenituen, 4 erosteak suposatzen zuen nahikotxo diru, eta gaur egun, nahiko presio kompetitiboan eta nahiko modu honean 4 elkarrekin sartu dituzte eta nahiko modu txukunean, ez? Bat ikusten dut hemen, ez dakit bilduma baten parte izango da? Bai, euren asmoa da hori, hastea bildumatxo bat egiten, eta gero, tardiren inguruan, ez dakit, sortu da alako tardimania bat bezala, ez? Horre denbora askoan izan da bera persona bat nolabait kultozkoa esaten dena, ez? Eta kultozkoa izanagatik hain zuzen ere, oso murriztua hainbat girotara eta hainbat jendeetara, ez? Eta orain ematen du, hainbat gauza ateratzen ari dira, eta ematen du euren asmoa dela pixkatxo bat egitea tardiren biblioteka antzeko bat, eta bide horretan hauxe be dudabarik ezinbesteko pieza bat, ez? Eta orain pasako gara zuk eskuan artean daukasun horretara, guztiz ezberdina, musika eta gaurkotasuna daukana. Bai, aldatzearren, eta hori esan dugu, ez, 20. mende hasieran eta beste giro ilun eta naziagoetan, eta hau berriz, ja 2010 urteko ekoizpen bat da, elkarrek kaleratu duena, Lobin Gaztea izenekoa. Eta, bildumatxo bat da, bilduma bat da, 20 abesti jasotzen ditu, eta 20 abesti honetan nolabait nahi izan da, azkeneko 2 hamarkadetan egon diren singelik edo abestirik ezagunenetakoak sartzea, eta kasu batzuetan gainera oso nahasketa bitxiak eginez, ez, esate baterako, 3. pistan ikusten dugu, El Mentón de Fogarty bilbotarrak, egal egiten, itoizen egal egiten mitikoa bersionatzen, ez? Eta lehenengoan, Guiar Estandar Getxostarrak, ertzainaken aitormena, hori mitikoa, baita ere bersionatzen, ez? Eta gero horrezaz aparte, olakoetan ohiko izaten denez, hainbat izar, ez? Dela barrikada, dela berritxarrak, dela deaurak teiatuetan, betagarri... Ezen erraza izango 20 urtetako Euskal Herriko 20 kanta aukeratzea, ez? Eta olakoetan beti gertatzen da gauza bera, behin bukatutakoan oso produktu polita ikusten duzu, baina badakizu materiala dagoela beste horrelako 20 egiteko, ez? Gertatzen dena, nonbaitetik hasi behar eta 20 horiek aukeratzen dira, ez? Eta gero beste alde batetik baita ere, logikoki bazen asmo bat bilatzea, euskeraz abestutakoak izatea, eta gero beste alde batetik bilatzen zen baita ere ez errepikatzea, alegia talde anistasuna nahiko handia izatea, ez? Eta alde horretatik, nik uste dut estiloak erabat nahaztu direla, ez? Guiar Estandarretik, zer esango nizueke, zutagarrera edo eta barrikadara, badago halako espektro zabal bat, eta hori da bilatzen zena, nolabait, eta segurazki izango da hurrengo aste eta hilabetetan asko entzungo dugun diska bat.
Bai, ze horrek agian ematen du aukera zure diska bilduman izateko diska denetarik daukan diska. Hori da, bai, bere garaian atera zen baita ere, Gaztea de Singles izeneko proiektu bat, oin dela ja pare bat urte, proiektu oso polita izan zen eta oso ondo atera zen gainera ekoizpen aldetik eta artistikoki oso emaitza ona eman zuen, eta Lobin Gaztea honek bilatzen duena da pixkatxo bat bide horretan jarraitzea, ez? Eta halakoetan askotan zeuk esan duzuna, ez? Zoratu egiten zara, klaro, 20 abesti aukeratu behar izatea ez da lan makala, baina benetan 20 ez, 36.000 egin zitezkeen behintzat Euskal Herrian, ez? Edozein lekutan seguruenik, baina Euskal Herrian badira hainbat eta hainbat abesti gure bizitzako banda sonora egiten dutenak, eta dudarik ez honek hori jasotzen du nolabait. Bueno, hau da gaurkoz izan duguna, alde batetik Lobin Gaztea, diska bilduma nahiko deneterik biltzen duena, eta bestetik Adeli Blanseken komikia, zuentzat ere, zuen gustokoare izan daitekena, hau izan da gaurkoz guztia, datorren ostiralean hemen izango gara berriro ere kulturzuloan zurekin. Onde segi?